Lehenbizi, itzaurre, xume bat, dago, nik hemen esaten ditudanak, esaten ari naizenak argitzen dituena, gutxi gora bera, eta gero berriz, obra osoa dago, eta bukaeran, hiru eranskin. Lehenbiziko eranskina, da, Ulisesek obra enkriptikoa izan etzedin, bere bultzagile batzuei, Carlo Linati eta Stuart Gilbert izanekoei, eman zien Ulisesen eskema nola antolatua zegoen. Horrek, premia duenaren zat, balio izan dezake nola dagoen antolatua ikusteko. Hor, bi eskema horiek daude beraz, eta gero, dago, zazpigarren kapituluaren, o episodioaren, berak esate zuen bezala, zazpigarren episodioaren figura retorikoen azterketa bat egin zuen. Hain zuzen ere, Ulisesko episodio bakoitzak arte bati buruzko referentzia zuzena egiten du, eta kasu honetan erretorikaren egiten da. Eta orduan Stuart Gilbert lagun honek egin zuen, ba, hori, handauden kazetaritzari buruzkoa da, bestalde, eta han ageri diren figura erretorikoen zerrenda moduko bat egin zuen. Eta hori, anotetik Julasis horren liburu horretan bukaeran dagoen ez, pentsatu nuen, liburua irakurri eta gero behar bada nola dagoen montatua ikusteko balio izan lezake la entretenimendu gisa. Baina berez, benetako balioa duena eranskin horietan oharrak dira. Oharrak dira eta bukaeran jarri ditut. Eta era askotako oharrak dira. Jakina da, Ulisesen aipu asko egiten direla, eta esate baterako, ba, bibliatik daudenak, esate baterako, ba, ez da genik berreun edo zen bat diren, baina mordoa. Orduan, hoietan, aipatzen da, hau edo beste, non, nondik hartua dagoen. Beste batzuk berriz dira, itzulpena argitzeko oharrak, edo beste, han erabiltzen diren, beste zenbait, edo personaia historikoenak, eta bar. Badakit asko eta asko, Wikipediara jo nahi izan ezkero bertan daudela. Baina, liburuan bertan izateak, abantaina pixka bat izan behar duenez, hortxe jarreta daude. Iru mila bat horri ohar atera omen dira. Dena dela ez da sustatu behar, liburua punta baterik besteraino oharri ikusi gabe eta begiratu gabe irakurri nahi duenak, lasai egin dezake hasi lehenbiziko horretik, eta orain arte edizio ohardonik espainolez. Izan zen bat, baina ez da eskuragarri, ba, egin izan den bezala. Inungo laguntzarik gabe, inungo makulurik gabe, punta batetik beste daño hasi eta irakurri. Beraz, hori ere egin diteke euskaraz. Beste ze ohar egin behar ditut, ba, bi behintzat bai, bata da, alde ortografiko eta gramatikalari buruz, noski, liburua, euskara batuan dago. Baina, gertatzen da, ama lau, arren episodioan, Ulisesek pastitxe batzuk egiten dituela, nola sortu zen inglesezko prosa, eta mutur batetik besterainoko aldaketa nola gertatu zen. Eta hor, hartzen ditu, hasierako autoreak, eta pixkanaka, prosa hori ia latineko formen imitaziotik sortutako prosa hori nola garatu zen eta nola bihurtu zen azkenean, ba, Dublingo auzo batzuetako argota izan ditekeena. Orduan, hori guztia egin beharra zegoen eta nire erabakia izan zen, ba, hasi Etxepare, Leizarraga, Axular eta gainontzekoetatik gure gaurko eguneroko hizkerako modu batzuetara pasabide hori nolabait islatu. Eta orduan hor, ba, grafiari ere, ba, bere garaiko grafia ustean erabaki nuen.
Gero, beste kontu bat, irakurlea gehiagik txunditu ez dadin. Konturatu nintzen, zazpigarren edo zortzigarren episodioan ari nintzela. Itzaldi bat eman behar izan nuen hor udako Euskal Unibertsitatean, orain dela bi urte edo. Eta aritu nintzen begiratzen itzultzaileek zer pentsatzen zuten, ba, 10 bat urte lehenago, ba, itzulpenari buruz, eta inglesetiko itzulpenari buruz. Eta ikusi nuen, Maria Garikanok, gari hartan, artikulu batean esan zuela, baina euskaraz daukagun zailtasun handietako bat da hi, si, bereizi ezina. Eta orduan, horrek zailtasun handiak sortzen dizkigu hainbat testu itzultzerakoan. Orduan, pentsatu nuen, ba hori egin baldin baliteke, ba, modu bat bilatuko du, eta orduan erabaki nuen emakumezkoak ura eta bera tildedunak izatea. Orduan, horrek errestasun handiak eman diezazkiokela irakurleari. Liburu honek izan ditu hainbat irakurle, eta behintzat hori esan didate. Ez dakit gramatikalariak, euskaltzen direak, eta bar, onartuko didaten hartu dudan erabaki hori, baina inon hartzekotan pentsatu nuen Ulisesen zilegi zela. Eta hortik aurrerakoak, ba, nik ez ditut, inor ez dut behartuko bide hortatik jarraitzera, o ez dut hori arau bezala jarriko, baina liburu honetan ikuste irakurleari lagundu diezaiokela, eta horrela segin dut.